Egia esan, kanabisa ez da gaur egungo kontua, orain modan jarri den zerbait izan arren, goizean zehar entzun dugu aurkezpen batean, 5.000 urte baino gehiago ditula kanabisaren erabilerak, bai erabilera terapeutikoak eta bai erabilera ludikoak, ezta? Askotan, bien arteko muga ere oso justua izan daitekeela. Erabilera horietan, min kronikorako askotan erabili da, antzina ez zegoen hainbeste antiinflamatorio edo analgesiko eta hor erabilera oso garrantzitsua izan du, eta oraindik nahiz eta medikamenturik ez egon min kronikoarentzat onartuta, kanabisa batik bat min kronikoarentzat erabiltzea da. Hor badauka oinarri sendo bat historian zehar, azkenengo 100 urtetan asko moztu dana kanabisaren kontrako politiken ondorioz. Orain aipatzen nuen apur bat, ezta? Azkenean 1880-1900 urten inguruan estatu batutatik abiatuta batez ere kanabisaren kontrako politikek indar handia hartu zuten. Eta hor legislazioan sartu zuten kanabisa inongo erabilera terapeutikorik eukiko ez bazun bezala eta heroinaren klasifikazio berdinean sartu zuten kanabisa. Eta ordutik ikerketak egintzun bera. Orain dela 20 urtera iritsi arte non endokanabinoide sistema aurkitu zen. Hau da gure gorputzak daukan sistema bat regulatzeko hainbat funtzio edo prozesu, memoria bezala, gosea, hainbat funtzio ezberdin, ezta? Eta gure gorputzak baditu kanabinoiden antzeko konposatu batzuk funtzio horiek regulatze dituztenak. Eta kasualitatez badago landare bat, kanpotikan hartuta funtzio horiek aldatu ditzakegunak kanabinoideen ondorioz. Orduan, politikek egin dute neurri batean ikerketak atzera pausu handi bat egitea 20-30 urtekoa, baina orain ari da pixkanaka buelta ematen. Egoera legala, arratsaldean orain badaukagu ikastaroan tarte bat horren inguruan, baina egoera legala ez da bat ere erresa erantzuten lekuaren arabera. Leku batzutan kanabisa onartuta dago medizinalki, baina ez errekreazionalki, beste estatu batzutan bi erabilerako onartuta daude, hemen, kasu honetan, ez daukagu onartuta ez erabilera medizinala, ez erabilera rekreazionala. Eta dago limbo legal bat kanabis kluben inguruan, dago limbo legal bat autokultiboaren inguruan, erregulazio falta itzela dago momentu honetan. Kanabisa hitz egite dugunean emate du bakarra dela, ezta? Baina badaude gu deitzen diogunak kimiotipo ezberdinak, konposatu kimiko ezberdinak dituztenak. Eta ezagunena izango zen, THC edo tetrahidrokanabinola altuko landareak, hau edia psikoaktiboak diranak. Merkatu beltzean beti egon izan dianak jendeak, kolokatzeko hartu izan ditunak. Aldi berean badula bere erabilera medizinal bat, adibidez, esklerosi anizkoitzean. Beste bada, CBD altukoa ezagunena, orain kanabidiola entzute dugu leku askotan, CBD olioa, CBD ez dakiz zer, hau ez da psikoaktiboa, honek ez dauka psikoaktibitaterik, baina baditu beste aplikazio medizinal batzuk, lasaigarri bezala eta antiinflamatorio bezala oso erabiliak, adibidez epilepsian. Urteetan zehar esan beharra dago, batez ere debeku politiken ondorioz kanabisaren arriskua igotzen joan dela. Merkatu beltzeko kanabisaren THC kontzentrazio geroz eta handiagoa izan da historian zehar, azkenean jendeak nahi zuena da gramo bat ordainduta ahalik eta gehien kolokatu, ezta? Droga gogor bat bihurtzera joan da pixkanaka geroz eta gogorragoa. Egingo bagenu paralelismo bat alkoholarekin, kalean aurkitzen den kanabisa beti da whiskia edo tequila. Ez dago zerbezarik edo ez dago ratlerrik. Orduan, arrisko horren gutxitzea orain neurri batean joan da baritate berrien desarrolloan, CBD-aren etorrerarekin, orain baditugu zerbezak, baditugu ralderrak eta baditugu alkoholik gabeko zerbezak ere. Arriskuak bestelakoak ere baditu, kanabisa hartu dezakegu erreta, vaporizatuta edo oralki, janda edo olio moduan. Janda hartze dugunean efektua ez dator ordu bete, ordu terdira arte. Hartu dezakegu, jan dezakegu, 5 minutura ez dit ezer egin, eta gehiago jan dezakegu, baina ez, egin dizu, efektua dator ordu betera, eta hor da arrisku bat dago.
Dena den esan behar dugu, kanabisa bai droga bada, baina ez dauka arrisku maila handia, zentzu batean non asko hartuta ere efektu larriak normalean ez diren gertatzen. Gero badago, THC oso altuko landaretan, psikosi arazoak egon daitezke, eta badaude noski gaixotasun batzuk kanabisaren ondorioa izan daitezkeenak, orduan arriskuak gutxitzea garrantzitsua da bai. Egia esan Euskal Herrian pixkanaka bagoaz aurreratzen, baina nahiko atzeratuta gaude Estatu Batuekin edo Kanadarekin konparatuko bagenu. Zentzu handi batean arazo legalen ondorio bat da hau, ez dago estruktura legal bat ikerketa egiteko, eta dena oinarritze da AEMS edo Espainiako Medikamentuen Agentziaren oneritzietan. Joan behartzera agentzia honengana eskatu ikerketa proiektu bat baimentzeko, eta prozesu hau oso luzea da eta ez da bat ere erresa. Bestalde agentzia orain dela 2-3 urte hasi da lizentziak ematen. Orain arte egin den ikerketa guztia esango genuke aktibismo batetik datorrela unibertsitatearen partetik eta ikerketa talde batzun partetik, non ikerketa ez den guztiz esparru legal batean egin. Horre dakartzan noski, babes ekonomiko gutxiagoarekin, rekurso gutxiagoekin, azkenean horregatik neurri handi batean atzeratu da ikerketa. Orain, gaude egiten, gehiena egiten gaudena da barietate berrien garapena. Barietate berriak non CBD kopuru altua daukaten, hemengo egoeratara ezetasun altuko baldintzetara egokitu daitezken, eta gero barietate horietatik iritsi produktu medizinal batera. Izan daitekela lorea bera, baina lorea bera beti modu berdinean produzituta kanabinoide kontzentrazio berdinekin, edo izan daiteke olio bat, eta bide horretan hasita hazkuntzatik medikamentura doan bide guztian gaude lan egiten. Eta gero gaude lan egiten baita arriskuen gutxitzean. Egin ditugu ikerketa ezberdinak, aztertzeko pestizidak, metal astunak, kanabisean. Erabilera medizinal bat emango bazaio, rekreazionala ere bai, baina medizinal bat emango bazaio gutxieneko batzuk behar ditu. Adibidez, landatze baldin badugu kanabisa kutsatuta dagoen lur batean, da Euskal Herrian baditugula desente, kanabisak xurgatze ditu konposatu arriskutsu guztiak oso ondo. Lurra garbitzeko erabilgarria da. Baina, erabiliko badugu medizinalki, eta mina bat egondan leku batean, edo lindanoa egondan leku batean landatze badugu xurgatuko du, eta pestizida horiek eta metalastun horiek kontsumituko ditun arriskuekin. Orduan, gaude baita ikerketa zentzu horretan egiten.